Arkaitz da, 24 urte dazkat, eta Tolosako institutuan ikasi nun, administrazio sistema informatikoa. Zikloa informatikai buruz doa, eman genitun asignaturetan, sareak, sistema eragileak, programazioa. Banekin Leonardo programa zegoela, baina azkenean aukeratu nun hemen egitea praktikak, egin ditun Donostin Aristan, eta web orriak egiten. Basea ona da, gero informatikako mundua horren handia izan da, lan bakoitzean behar da espezifikazioa, ez da hori normalean lantegian bertan ematen dizue. Bai, nire klasean bazeuden neskak, agian klasean bai ginean gehiengoa mutilak, baina gero lan munduan ez dut inolako ezberdintasun ikusi. Adibidez nire lanean esan dezaket gehiago dira neskak mutilak baino. Bai, bertako irakasleekin erlazioa mantendu dut, deitzen didate galdetzeko lanean nagoen, ez banago lana aurkitzen laguntzen didate, bai, erlazioa ona da. Lanbide heziketarekin daukaten esperientzia ona izan da, lagundu didalako ikasi dudanarekin lan egiteko. Bai, ni gomendatuko nuke lanbide heziketa egitea, baina bakoitzak aukeratzeko gustatzen zaiona egitea. Lanbide heziketa da ikasketen eta lanen arteko zubia. Berak lortu du, orain zuk duzu hitza.